Erritmo berri bat jartzen eta baita ere beharra zuten gai batzuei abiadura berezia jartzen. Eta behintzat saiatu nahi hori egiten, bai etxebizitzarekin, segurtasunarekin ere, bi esparroietan bereziki eta baita ere bai Jaurlaritza eta Aldundiarekin batera, baina esperientzia ona eta esan bezala minutu bakoitzari probetxo guztia teatzen. 2015an sartu nintzen, gero kultura eta euskara zinegotzi izan naiz, azkeneko 2 urtetan ere turismoaren ardura izan dut, eta horrek balio izan dit asko hiria barrutik ezagutzeko. Ze gainera justu neure esparroiek, euskalgintzarena eta kulturgintzarena, badira bi eremu majo, zeinak errotu egiten duten hiri hau, eta horrek aukera eman dit hiria ere barrutik ezagutzeko. Eta sekulako eskola izan da hori. Esperientzia hona izan da, nik bere ondoan ikasi dut, zurekin lan egiten duten personei aukerak eman behar zaizkiela, eta niri dagokidan ez behintzat lider esku zabala izan da. Ze, generazio berri bati loratzen utzi dio, hori da nik behintzat ateratzen dudan ondorioa ez. Politika ez direla bakarrik agintaldiak, ez direla mandatuak, zikloak ere badirela, berak ala uste zuen gainera, berea ere ziklo batzala, eta belaunaldi bati loratzen utzi dio. Aukera eman digu, eta orain neuri dagokit, neuri eta neure generazioari, belaunaldiari, aukera aprobetxatzea. Baina, lan estilo bat, lan metodo bat ikasi dut. Nik uste beti lan guztietan prest egon behar zerala erronkei aurre egiteko. Nire lan egiteko modua etxetik jaso dudana izan da, aita eta amaren aldetik, beti onena ematera, implikatuta egotera, eta kasu honetan lan honetan berezia dena beste elementu bat zegoen, eta da hiria bera, bizi dugun hiria, eta nik uste horrek energia estra hori gehigarri ematen dizula. Ez zegoen ezer prestatuta, baina onartuko dizut erronkari ausardiaz eta ilusio handi zen bandiola baiezkoa. Neure kargu hartze udalbatza hartan adierazi nuen, eta saiatu nintzen ondo laburtzen kontzeptu batzean, eta zen Donostia arrontzat, Donostia arron Donostia, eta barrura eraldatzeko garaia zela. Eta niretzako hori horrek esan nahi du, bizitza proiektu duinak garatzeko aukera izatea hiri honetan, eta hori erabat lotuta dagoela, etxe bizitzari jakina, etxe bizitza lehentasun delako, segurtasuna hobetu egin behar dugu, eta ekonomiak indartsu jarraitu behar duela. Neuri dagokit, nire tarea nagusia da, denbora honetan zehar behintzat, hori ahalbidetzea. Eta esan bezala, hortara bideratzen du neure eguneroko jarduna. Nik argi daukat, batetik udalak jarraitu behar duela eraikitzen, baina ez bakarrik etxe bizitza, hiria egitea edo hiria eraikitzea, etxe bizitzak baino gehiago egitea bada inguruak berroneratzea, eta uste dut inpernua, lorategi hiria edo Ainorgarekin hori lortzen dugula, horrelako esparru edo helburu bikoitza, erdi esten dela, eta gainera abiadura berezia ere sartu behartzaiela hor datozen beste eremu horiei, izan Ilarra, Martuteneko ardatza, jolastoki eta bera erreran, badaude beste eremu batzuk ere, igara, badaude beste eremu batzuk, non oraindik ere gehiago eta hobeto eraiki genezaken eta hobeto hiria josi dezakegun. Orain, uste dut hori ez dela nahikoa. Hori egin behar da, bai, baino ez da nahikoa, eta dagoeneko badago eraikitako hiri bat hemen kanpoan, eta gizartera bat aldatzen ari da. Eta gizartea oso azkar aldatu da, eta akaso hiria ez da aldatu behar bezain azkar. Eta hortik uste dut ere, azkarrak izan da, eta harin ibilita ere lortu genezakela etxe bizitza berriak sortzea. Adibidez, familia tipologiak asko aldatu direlako, bai erdialdean, Grosen, Amaran, auzorik zaharkitunak topatzen ditugu, eta justu ere moietan ere topatzen ditugu, proportzio handi batean bakarrik biziren persona gehien. Eta horietako asko dira, persona helduak,
emakumezkoak eta etxebizitza zabaletan. Kaso, hor jarri behar dugu begirada, eta horiek nola segregatu daitezken, ikusi hirugarren, laugarren, bigarren pisutan ematen diren jarduera ekonomikoak kalera ekarri, edo auzo batzuetan jakin badakigu dagoeneko ez direla zabalduko dendak, igual denda horiek lokal komertzial horiek bihurtu daitezke etxebizitzare. Uste dut, eraikitzea ondo dagoela, hiri egitea ondo dagoela, baina eraikitako hirian eraginkorragoak ere izan gaitezkela, jakina. Azken urte hauetan, 125, sortu diren 125, izan dira segregazioen bitartez edo aldaketen bitartez, tipologia aldaketen bitartez. Orduan, erritmo horretan jarraituta, badakizu, laborden bat etorriko zaizula, iraikita dagoen irira begira, ez? Eta uste dut hor badaukagula gainera zer hobetua, zesan bezala, asko aldatzen ari da gizartaren tipologia, hau zartzen ari den iria da gainera, hori ez da txarra, azkenean bizitza esperantzak aurrera egiten duelako. Baina geroz eta gehiago izango dira horrelako tipologiak, bakarrik biziran personalduak, zeinak igual ez dituzten behar, 120 metroko etxe bat ez dute beharrez, eta seguruna hortik atera genezakela beste etxe tipologia bat, tasatua, jakina, horrekin ez egiteko gero, ez espekulatzeko, baina uste dut abiak izan behar garela azkarrak eraikita dagoen hiri horretan. Esan bezala alde batetik, eraiki behar dugun hiria hor daukagu, planifikazioa eta hori guztia horri sartu diogu abiadura berezia, horregatik aipatzen genuen, 2027-2028 urtera begira, 2.300 etxe bizitza horien eraikuntza, hori hor dago, eta horri abiadura sartuko diogu, eta bestetik, bai ari naiz prestatzen, hirigintzako lankideekin batera, eraikita dagoen hiriari begirako hainbat neurri, segregazioak jakina, baina hor, kambios de uso deitzen diogun horri, erabilera aldaketak, baita ere, pizgarriak ematea negozioak kalera jaisteko, edo baita ere, etxe bizitza behatoki bat sortzea badira lantzen ari garen zerbait. Eta hori bai gustatuko litzaidake, orain urte hasiera honetan, horri buruz hitz egitea, eta prestatzen ari garen neurri pakete hori edo, neurri sortu hori ere aurkeztea. Ingurura begiratzen badugu, zer esanik ez Espainia aldera, eta inguruan Donostia erreferente izan da, beti, etxe bizitza babestuen eraikuntza horretan, etxe bizitza babestuak sortzen, eta eutsi dio, neurri hori. Nahikoa da, ez, jakina, ez da nahikoa, horregatik ere, orain jomugan ditugun lur eremu horiek guztiak, danak daukate, eina handi batean, horrelako helburu publikoa, ez? Loiolako kuarteletara begiratzen dugunean, ea sorantz begiratzen dugunean, horregatik erudikatzen ditugu publiko gainera, kasu honetan, bi eremu hauek etxe bizitza asko eraikitzeko ematen diguten eremuak dira, ez? Eta uste dut hor konplejorik gabe gainera egin behar diogula aurre debateari, beharrezkoa baldin bada etxe bizitza Donostian, eraiki egin behar da, eta eraikitzen denen hori, dauden esparro guztietan, baino publikoa izan behar du, zalantzarik ez. Donostiarrekin hitz egiterakoan izan bileretan, kalean, inkestek esaten dutena, ez? Inkesta edo galdeketa soziologiko guztiek, eta zure familiak eta inguruak esaten dizkizun ere komentario guztien artean danak esaten dizutelako hiri honek daukan arazo nagusia etxe bizitza dela. Eta ala baldin bada, eta ala uste dut gainera, eta lehentasun bezala hartu baldin badut neuk ardura hau, etxe bizitzarena, eremu berriak ere identifikatzea tokatzen zait. Eta kasu honetan, auditzakularrek aukera ematen digu, horri erantzun zuzen bat eta zehatz bat emateko. Gainera esan bezala, auditzakularrez eta soilik etxe bizitzak eraikitzea. Uste dut badela, altzarekin dagoen zorri historiko bat ere kitatzea. Amaitu gabeko auzoa delako eremu horretan, eta gainera altzak ere behar ditulako kalidadeko gune urbano batzuk. Eta uste dut auditzakularrek hori guztia erantzun dezakeela. Jakina, gainera kontuan izan da altza-galtzara bordaren topoaren konexio horrek justu geltoki bat uzten digula auditzakular izan daitekeen horren guztiaren ateetan. Orduan, interesgarria den eremu bat iruditzen zait,
Eta uste dut, esan bezala, ez gaietan zentratuta egon behar garela, aurrez aurre begiratu eta erantzun zehatzak eman. Eta niri auditzakular iruditzen zait, etxe bizitzaren problematikari erantzun zehatz bat emateko modu bat. Hor uste dut, hiriak baditula 3 eremu azteko, bata da mendebaldekoa, igara, infernuak, añorrak eskaintzen duen hori, eta hori pixkanaka berrenoratzen joan behar gara. Uste dut geure permisa izan behar dela, aizaren horrezitik txigida lekura, paseo on baten oinez joan gaitezkela, eta hori guztia bizitzeko leku on bat izan daitekela, eta hortan ari gara. Bestea, urumeak eskaintzen digu, eta lorategi iritik hasi eta martuten erantz, oraindik ere baditugu gune mordoxka bat hiria egiteko, antzita, sarru eta martuteneko kartzela, trinkete inguru hori guztia, oraindik horrere badago, eta jakina ekialdean auditzakularrek eskaintzen du hiria egiteko edo berrenoratzeko aukerari, eta badakite jakitu naiz ere auzoan bizilagun batzuk ere alaxe esan ditelako auzoan bertan, batzuk alde daudela eta beste batzuk kontra. Baina uste dut hori orain neure ardura dela, ez? Azaltzea eta esplikatzea eta konbentzitzea jendea zergatik izan daiteke nagona. Eta, bueno, pixkatola errezeloz edo mesfidantzaz begiratzen duenari, igual patxadaz esplikatu behar digu zer egin nahi dugu hor, eta guztion onurarako izango den gunea izan daitekela, ez? Baina uste dut hori geure taldea dela, gauzak txukun, lasai, patxadaz esplikatzea, dauden kezkak entenditzea eta aldenean erantzutea, ez? Baina uste dut positiboa, begirada positiboz begiratu behar digula hori, eta ona izan daitekela eta ona izango dela eremu horrentzat guztiarentzat. Nik uste hirigintza asko aldatu dela azken urtetan. 2010an plan orokorran marraztu zen auditzakular ez du zertan izan behar orain dagoena. Niri gustatuko litzaidake hori orain patxada sartzea, auzoarekin batera aztertzea, esan bezala dauden kezkak entzutea, dauden beharrei erantzuna ematea, eta auzo berri bat eraikitzea, beste eremu bat eraikitzea. Baina uste dut 10 urteetan ere asko ikasi dugula. Herritar bezala, orain askoz ere gehiago estimatzen ditugu gune berdeak, gune peatonalak, irisgarriak, kalidatezkoak, ekipamenduak eskatzen ditugu, ez dugu edozein etxe bizitzan mota onartzen. Uste dut ere, exigente bihurtu garela, baina zentzu honean. Hiria egitea gustatzen dentzuegu, gustoko dugu hiria egitea, baina tareak eta ondo egiten ditugunean, ez? Eta hor uste dut, asko aldatu zaigula, eta hasi jantzi egin gara, Donostiarrok horretan, eta auditzakularren emaitza txukun bat lortu genezake. Kuartelekin lehendabizi lortu behar duguna da, albezain pronto militarrak eremua hauzea, hori da ministeritzarekin egin zane tratua, akordioa, eskuratu bai, baina 3-4 urteko epea zeukatela guneetik alde egiteko. Eta guri bitartu honetan egin behar duguna da etxeko lan guztiak aurreratu. Ezin dugu itxoin azkeneko militarra hortik alde egin arte, ospa egin arte, denbora hau aprobetxatu behar dugu kuartelen etorkizuna marrazteko eta irudikatzeko. Eta hor, uste dut lortu genezakela, nortasun berexia duen eremu bat lortu genezakela, ez? Uste dut geratu behar dela historiaren aztarna, zergatik ez? Baina aldi berean auzo berri bat ere, gune berri bat irudikatzen dut. Ametza gainariera bat irekita, uste dut ametza gaina auzoan sartu egin behar dela, eta gero klabea den konexio bat giltzarri dena Intxaurrondorekin lotura. Eta uste dut horre gainera, hobetzen duela, urumeak eman dizkigun hainbeste buru austeri ere erantzuna ematen diola, ez? Zubiak berritzen, eta gainera, inundagarriak diren gune horiek ere hobetzen. Baina hori, 2026-2027 urtetan zehar, tokatzen zaiguna da, etorkizuneko kuartel horiek marraztea. Bizitzeko eta erabiltzeko izango diren lurraren horiek marraztea. Gainera uste dute, begirada zabaldu egin behar dugula, eta urumea hartu behar dugula ardatz. Loiolako herriberetan hasi eta martuten eraino gune berri asko sortuko zaizkigulako hor, eta uste dut gainera ekarpen hona izango dela, ibaiari begiratuko diogu, ibaitik ere hiria begiratu dezakegu, eta uste dut hori badela Donostiarrok geroz eta estima handiagoarekin begiratzen dugun gunea eta erabiltzen duguna. Bizkarra eman zaio urte luzez, hamarkada luzez gune horiei,
eta pixkanaka dagoaz aurrera. Orduan, uste dut puzle horretan Loiolako kuartelak osatu egiten duela, Urumea. Oroar, kostako udalerri askotan gertatzen den fenomenoa da. Gertatzen zaigu Euskal Herri guztian, bereziki Euskal Kosta guztian, zer esanik ez iparralde eremu horretan, eta Gipuzkoan asko gertatzen zaigu. Eta Gipuzkoan, bigarren etxebizitza media gutxi gora bera, 1,14 da, Donostian 1,6an edo gabiltza, edo ez 1,2 Gipuzkoa, 1,14 Donostia ez dago gaizki, baina Zarautz, Getaria, Debara begiratzen baldin badugu 1,20 inguru daude. Beraz, ez diogu hain gaizki eusten fenomeno horri ez. Kostako hiri izateak horrek eragiten dizu. Erakargarri zera, eta Gipuzkoar askok ere erabaki dute lan egiten zuten bitartean haien herrietan dirua aurreztea eta etxebizitza bat eskuratzea hirian. Eta hemen pasatzen dituzte udak edo asteburuak. Realidade bada, eta horrek esan bezala 14.000 etxebizitza inguru batzen ditu. Zer gustatuko litzaidake horrekin? Lehenengo etxebizitza bihurtzea, jakina. Persona horiek erabiltzea etxebizitza hori lehenengo etxebizitza bezala, eta bizitza hirian ekin dezatela, edo bestela ohikoa alokairura pasatzera, ez? Uste dut hori izan daitekeela ekarpen honena. Fiskalki ordaintzen dute? Bai. Neurriak badaude merkaturatzeko? Bai. Baina orain, jabetza pribatua da, euren eskubia daukate, baino hiriak nunbaitera begiratu behar baldin badu, jakina bigarren etxebizitza horietara da, 10.000 baino gehiago dira, eta asko dira horiek. Donostian etxebizitza guztien 1,3 dira etxebizitza turistikoak. Fenomenoa neurtuta dago eta kontrolatua, ez da gutxi. Gure ingurura begiratzen baldin badugu, Europa xarreko hiriburuetara begiratzen baldin badugu, kasuistika fenomenoa erabat lehertuta dago, eztanda eginda dago, geurean hori ez, zorionez, eta pixkanaka ere gainera lortu dugu gutxitzen joatea. Ez dut baztertzen, neurrietan gehiago estutzea. Uste dut etxe bizitzak bizitzeko behar dutela izan. Duela urte batzuk, 8 urte erabaki izan fenomenoa kontrolatzea eta regulatzea. Lortu da kopurua gutxitzea, baina esan bezala, nik neurririk ez dut baztertzen, eta etxe bizitzak bizitzeko behar dute izan. Nik beti esan dute, Donostia hiri segurua dela eta segurua izaten jarraitu behar duela. Orain, kezka dago? Bai. Ez dut ukatuko. Kalean dago, ez da bai da, eta gainera uste dut ez bakarrik ideologikoki, oroar herritar guztiak modu zabal batean zeharkatzen duen debatea badela, eta realitatea kudeatzea tokatzen zaigu. Eta datuak hobetzea, zalantzarik ez. Hori egin dezakegu geure baliabideak hobetuz, eta uste dut egian komisaldegi bateratu horrek ertzaintza eta udaltzaingoarekin batera, bere emaitzak eman ditzakela, bidegile izango gara gainera erkidego mailan, uste dut hori ona dela, aliantzak, zalantzarik ez, eta gero kasuistika oso zehatz bat dago, eta hori da multirresidentziarena, bai. Existitzen da, bai. Kolektibo konkretu batek egiten du, bai. Bagoazen kasuistika zehatz horri, neurri eta erantzun zehatz bat ematea. Ez gehiago, ez gutxiago. Uste dut gauzai bere izen ez deitu behartzaiela, ze bestela arazoak handitu egiten zaizkigu. Eta handitzen diranean gero beste indar batzuk datoz, hoiei erantzun nahiko populista eta sinpleak emateko helburuz, eta arazoa bakarrik handitu egiten dute. Eta multirresidentziarena bada hirian dagoen kasuistika bat, eta horregatik izan da Donostia lehendabiziko hiria Euskal Herri mailan gainera, Siraj deituriko datu base horretan sartzen. Uste dut horrekin, polizia eraginkorragoa izango dugula, eta horrekin gainera geure azkeneko helburua lortuko edo hobetu dezakegula, eta da bizikidetza lortzea hirian. Kontuan hartu behar duguna da, hau guztia egiten dela seguru eta gustura bizitzeko hiriak nahi ditugulako. Helburua hori da, ez ezaguna ahaztu. Zein dan segurtasun indarren azkeneko helburua.
urte batzuk badira hori hirian badagoela, orduan egia da ere, bai, udaltzaingoak eta ertzaintzak lan eraginkorragoa egin dutela. Badakigulako ere, arazoa hobeto identifikatzen eta lokalizatzen. Horrek izan du bere emaitza, eta datuetan ikusten da, orain, hobetu dezakegu, jakina. Eta uste dut, tresna berriak edukitzea, espazio berrietan egotea, hori guztia ona dela. Esan bezala, bizikidetza hori lortzeko hirian, edo bermatzeko. Nik uste arazoa zabalagoa dela. Uste gainera multirreizintzia dela gizarteko fenomeno oso zehatza, eta ezin dugula zehaztasun horri generalidade bihurtu. Bestela azkenean diskurso oso arriskutsuak sortu ditzakegu. Baina uste dut horrela iritsi arte, hirian badagoela, beste politika batzuk ere badaudela hirian, ez? Azkenean, hiri hau bada solidarioa, ala uste dut, ala sinisten dut, donostiarrak alakoak ala, abegikorrak ere bagera, ez, badakigu jendea hartatzen, eta beti defendatu izan dut gainera, azkeneko hilabete honetan prentsaurreko bat baino gehiagotan, Martuteneri buruz ere hitz egin izan dugunean, esan dut ez, insertzioan sinisten dugula, alaxe jakina, formakuntzatik, lan esparrutik eta baita ere eremu sozialetik, ez, jendea hartatu behar dugu, zaindu, eta segimendu bat jarraipen bat eman behar zaio, zalantzarik ez, eta uste dut administrazioak markatzen dituen itinerarioak, ibilbide horriak onak direla hori lortzeko. Baina ia da, margenetan gehatzen zaizkigun personak badirela. Eta batzuek ez dutela komunitatearen parte izan nahi. Uste dut horiek ere, erantzun zatz bat eman behar zaiela, hori ere. Neri beldur asko ematei diskurso horrek. Uste dut, geroz eta handiagoa dela demagogia eta populismoa segurtasunari lotuta gainera, hori Espainian erabiltzen ari diren estrategia bada, Europa guztian ematen ari dena, ez bakarrik Europan baita ere estatu batuetan, eta neure beldurrara hori Donostiara ere iristea. Uste dut, esan genezakela zorionez oraindikan hori ez dagoela geurean. Eta neure ardura nagusia da gainera, alkate bezala, balio demokratiko horiek defendatzea. Balioen hiria gara, sistema demokratikoa oso errotuta daukagu hiri honetan, eta horrelako diskursak gurera ez iristeko daukaguna sendotzea tokatzen zaigu eta ez kuestionatzea. Eta alde horretatik, zalantzarik ez izan, nik defendatu egingo ditu dela Donostiak propio dituen balio horiek. Eta horrelako jarrera guztiek aurrez aurre eukiko nautela. Egin duguna izan da, historian izan duguna aurrekonturik sozialena onartu. 40 milioi euro baino gehiago bideratu ditugu gizarte politiketara, eta kopuru ekonomiko horren parte handi bat, kale egoeran dauden personak laguntzera daude bideratuta. Kalean bizi diren personak, gizarte bezala, esan behar digutena da, hori porrot bat dela. Eta penagarria dela eta tristura dela. Persona batek bere bizitza eta bere bizitzako azkeneko egunak kalean pasatzea onartezina da gizarte bezala. Eta gizartearen porrota adierazten du. Eta nik uste hori ere onartu behar dugula. Eta hiriek jartzen ditu baliabideak, jartzen ditu baliabideak, tokatzen zaizkionak baino gehiago, baina horrela sinisten dugulako. Eta hori historikoki Donostiarrok horrela erabaki dugulako izan da, udal gobernu desberdinetan zehar. Eta konpromiso horri beti eutsi diogu. Eta baliabideak eukitzea, bazkariak ematea, otorduak ematea, horri erantzuten dio. Gainera egia da, hirian badaudela hainbat kolektibo lan horretan, igual formetan, maneretan izan dezakegu diskerpantzia, baina foto finala, bukarako argazkia iguala da. Inorrez kalean eta inorrez bide bazterrean, zalantzarik ez. Baina horretan ere argi esan dute, indarrak bikoiztu egin beharko ditugu, biderkatu egin behar ditugu, bai Donostiarrok, bai udalak, baina nik ere laguntza eskatzen dute. Uste dut aldundiak, jaurlaritzak eta inguruko udalerriek lagundu egin behar diotela hiriari bide horretan. Hau guztion ardura delako. Eta gizarte bezala, danok eman behar diogulako erantzuna.
sirena zabaldu da, azken egun hauetan, protokolako relazioazuta. Urtero errebisatzen den protokoloa izaten da oro har, egia da urte guztian zehar ere badagoela hortik harago ohikoa den arreta eta gaua pasatzeko baliabideak baditugula, hau ez ohiko hori da, urtean zehar bestela ematen da, baina lehen esan dut, kalean hil ziren personak modu naturalean hil ziren? Bai, egia da, naturala izan zen, baina ez da normala. Eta okerrena da batzutan normalizatu egiten dugula, ez? Eta lehen esan dut, ez? Ezin dugu onartu, persona batek bere bizitzako azken minutuak, azken orduak, kalean pasatzea eta kalean hiltzea. Eta horrek esan nahi du, gizarte bezala, udal bezala, hiriko gobernu bezala, oraindik ere, tarea asko pendiente ditugula. Lehenik eta behin, eskerrak eman behar zaie Donostiarrei, bereziki bere etxe azpian eta egunerokotasunean segulako kaltea jaso duten donostiar guztiei. 10 urte luze izan dira, eta eskuzabal izan dira. Ze beraiei esker uste dut onura kolektibo bat izango dugula donostiar guztiok. Eta beti jartzeuta adibide bera, altzan bizidan EHUko ikasle batek, 40-45 minutu inguru behar ditu, egun, autobusa hartuta kampusera aiatzeko. Topoaren pasantea martxan egoterakoan, 12 minutu eskasian unibertsitatera aiatuko da. Uste dut hori badala. Bizitza kalitatean eragitea, ez? Bizitza kalitateari buruz hitz egiten dugunean oso kontzeptu zabala da, hori bada bizitza kalitatea. Pasanteak baita ere lortuko duna da, eason dagoen trenbide eremu zabal hori desagertzea, zaratak desagertuko dira, eta hiriak lortuko du eremu berri bat. Eta gainera erabaki dugu, hor hain beharrezkoa den etxe bizitza erakiko dugula. Ez da bakarrik arraioa edo mugikortasuna, ez? Uste dut, hiria eraldatzeko beste modu badala, ez? Esaten genuen aurreko egunean garai berri batera sartzen garela, sartu garela, denbora berri batera sartu garela, hau bada denbora berri horren adierazle nagusienetako bat. Hori da Donostiak daukan B aldea, ez? Edo bestelako Donostia hori existitzen den hori ere, ez? Gainera, neuk beti pixka distantzia hartzen dut, ez? Duela 10 urte, udalean hasi nintzenean, Europako kultura hiriburua zan geure jomuga, ardatza, eta alaxe izaten du jarraitzen, kultura hiriburu, baina gaur egun esaten dugu bai kultura bai, baina zientzia, berrikuntza, ezagutzaren hiria ere bagera, ez? Eta azkeneko urte honetan, 2025an eman diren inbertsio edo bintzat apustu handienak esparru horretan ditugu, ez? Protonterapia, minbizia sendatzeko makinaria guztia ospitale inguru horretan ezartzen ari da, eta orain dela 2 hilabete eskas, ordenagailu kuantiko bat jarri dugu hirian ere, ezta? DIPZ-ek 25 urte kunplitu ditu, eta bere eraikin guztiak zabaltzen eta handitzen ari da, nanogunek dorre berria eraiki du, dorre edo nanokuantika lantzeko, zerbait ari da hor pasatzen, zerbait ari da gertatzen. Eta hori uste dut izan dela, duela markadak apustuak egin zirelako, eta hiri honek jakin izan duelako diversifikatzen bere esparru ekonomikoetan. Uste dut horrek bain bermatzen duela hiriaren etorkizun ekonomikoa, baina nik uste dut gaur esan dezakegula Donostiak bermea eskaintzen duela, eta gune segurua dela bertan inbertitu nahi dutenentzako, enpresentzat, hori ona da, beti ere garapen ekonomikoa eta kalitatezko enpleguak sortzeko baldin bada. Behin eta berriz esaten dut modu sinple batean, Donostia barruan Donostia asko daudela, hala da, eta bakoitzak berea bizi du propioa, eta uste dut hori oso ona dela, auzoari ematen di horrelako izaera berexia, ez? Bakoitzak bere egunerokotasunean, lanean, familiarekin, lagunekin, kirolean, kulturan, bakoitzak bere Donostia bizi du, eta uste dut hori zaindu beharreko zerbait dela, baina beti ere egon behartu zerbait gainetik, eta da, tokiko tasunari dagoen horrelako pertenentzia edo sentimendu edo apego ditzen zaion horri, ez? Tokiko tasuna sentitzea eta sinistea, ez? Eta propio sentitzea, berezkoa izatea. Hori zaindu egin behar dugu batetik. Eta
errespetatu egin behar ditugu gainera Donostia guzti horiek. Baina gero ere, esan bezala, uste dut auzo bakoitzak baduela bere errealidadea eta bakoitzak bere erronkak dituela. Ni Parte Zaharren bizi eta jaiotakoa naiz, eta Parte Zaharren adibidez, orain eztabaidagai badira, akaso turismoak uzten dizkigun gehiegizko kalteak, jende handana ibiltzen dela, merkataritza betikoa galdu egin dugula, zaratak izaten ditugula, akaso baita ere, zaborrak, ez? Baina egun altzan bizi naiz, eta hor, debateak eztabaidagai diren horiek beste batzuk dira. Langabezia hitz egiten da, auzoa berroneratu egin behar dela, akaso ekipamendu publikoa falta zaizkigula, errenta maila baxuagoa dela. Uste dut, esan bezala, auzo bakoitzak bere realidadeak badituela eta bakoitzak erantzun propio bat behar duela. Hiri txikia gara, baina txikitasun horrek ere aukera ere ematen digu arazoei ere modu zehatzean erantzuteko. Noiz izan dira baikorrak. Eta behitu, uste dut hor, euskaldunok, euskal hiztun aktibok, beti izan garela sortzaile, baita ere disruptibo, ez? Eta berritzaile, eta beti jakin izan diogula egorak jartzen zizkigun erronka guztiei aurre egiten. Hiri honek jaso zuen 40-60 hamarkadan migrazioa, frankismoan bete-betean sartuta. Lortu genuen horri aurre egitea. Erabaki genuen gizarte euskalduntzeko hezkuntza eta administrazioa izan behar zirela bide nagusi. Lortu genuen hori gorpuztea eta zurtzea. Orain munduko fluju, migrazio, honek guztiak beste erronka bat jartzen digu mahai gainean. Baina, zorionez, identifikatuta daukagu, datuak baditugu, eta badakigu nun eragin behar dugu. Eta da, oraindik ere ezagutzan asko daukagula egiteko, jakina, horri eutsi egin behar diogu, eta gero, datozen donostiar berriek ere, harrera berezi bat behar dutela, ez? Eta uste dut hor, kolektibo berriekin lan zehatzak egitea ezinbestekoa zaigula, jakina. Eta nik uste dut euskara erraminta badela. Euskara erraminta bada, komunidadean hobeto txertatzeko, baina erraminta ere bada, zergatik ez, lan esparruan lehiakorragoa izateko. Nik uste bi esparru horiek badirela diskurso ona jendea gurerantze ekartzeko. Zentzu horretan, uste dut Donostia, leheno esaten genuen, kulturaren hiria, nik uste dut, pentsatzen dut, ala esaten dut gainera, Donostiak jarraitzen duela izaten kulturaren hiria, euskal sorkuntzaren hiria, eta azkeneko hamarkada horretan gertutik jarraitu izan dut hori, aukera hori izan dut, eta gustua izan da ikustea, lortu dugula horrelako loraldi bat ematea, ez? Lortu ditugu gainera euskarazko erreferenteak modu natural batean geure egunerokotasunean sartzea, ez? Zeinik esango zigun, muguruza batek anoeta beteko zuela, reparazek 3 kontzertu emango zituela ilunben. Uste dut diskurso positiboak ere sortu behar ditugula, ez? Eta horrek ematen digula energia ere aurrera egiteko. Edo atxaga batek adibidez, Espainiako literatura nazionalaren saria jaso izana, ez? Sortzen ditugu erreferenteak eta sortzen jarraitu behar dugu, esparru askotan, baina uste dut azken 10 urteetan loraldi bat egon dela esparru askotan eta euskarak konkistatu edo polenizatu egin dituela egunerokotasuneko gune asko modu natural batean. Eta horri eutsi behar diogula. Eta horrein jakina, uniberso digitala parez pare daukagu eta hori da geure hurrengo konkista argi daukatzein den. Hori alderdiak esan beharko du, beti bezala ez, hori izaten da ohiko erantzuna. Ni toperari naiz lanean, gezurrez ditut esango, energiko sentitzen naiz, bai, oraintxe bertan bai, indartsu, baino alderdia baino lehen nik lortu behar dudan konfiantza hilabete hauetan guztientan Donostiarrena da, eta haiek esan behar didate, merezi dudan jarraitzea edo ez. Orduan, oraingoz neure arreta eta atentzio guztia Donostiarrei zor diet eta neure pensamenduak eta egunerokotasuneak hortxe daude zentratuta.
Alderdi indartsu dago, bai, jakina. Eusko Alderdi Jeltzaleak badauka gainera hirian bere egitura. Baina, bueno, esan bezala uste dut orain denbora berri bat edo zabaldu dela baita ere hirian, ez? Belaunaldi berri bat gatoz, ardurak hartzeko prest gaude gainera, aukera eman digute, eta orain probatu egin behar dugu. Eta uste dut ate berri bat zabaldu dela, eta bueno, probatu dezagun. Baina bai, uste dut denbora interesgarriak datozela, Donostiako politika gintzan. Uste dut ez dela galdu behar, alkate batek behar dituela olako bi begirada, ez? Argi motzak eta argi luzeak, ez? Motzak egungo erronkei aurre egiteko, eta luzeak baita ere etorkizuneko hiri hori begiratzeko, ez? Ez baldin baduzu perspektiba hartzen, hiriak norantza galduko du, eta hori uste dut ez dela ona. Ez gaitzala itxutu, ez? Hauteskunde deialdiak, baina uste dut jakina, politikak zikloak behar dituela izan, eta hemen denbora luzez geratzen diren alkateak ez dutela onura sortzen, ze askotan gero nahastu egiten duzu, alkatea, udala eta hiriaren arteko diferentzia zein dan, eta hori ez da bat ere ona hiri batentzat. Alkate batek hiriaren nortasunean txertatu egin behar da, alkate bat nortasunean txertatu egin behar da, eta nortasun hori garatzen lagundu behar du. Baina jakin behar du ere, behar denean alde egiten. Ez da horrek eskatzen. Onartuko dizut, persona natural bat bezala, edo alkate natural bat bezala nahi dudala gogoratu izan, entzuten duena, ikasten duena, eta lana egiten duena. Eta hauxe da, lehenengo egunetik nik argi daukat, nik oraintxe bertan denbora honetan Donostia herri bai eskatzen diet konfidantza, denbora bat eskatzen diet, baina konfidantza eskatzen diet, elkarlana ere, eta nik trukean emango diet entzute aktibo bat, baina bereziki lana. Hori da nire, esaten marka de la casa edo nire zigilua orduak sartzea eta lana egitea da. Hori da, behintzate beti etxean jaso izan dudana, eta orain arte lan egiteko modu honek eman dizkit emaitzak, eta bide beretik jarraituko dut. Esango nizuke, ietz presenagoela, baina nola esaten da, oio azala ez, oio purdiaz jartzen zait, ez niretzako momentu oso emotiboa izango da hori, auzoan beti gurasoekin eta nahiarekin bizi izan dudan egunea izan da, eta niretzako une importante izango da, baina bereziki aita ama eta nahia izango ditut momentu horretan buruan eta bihotzean. Haiek erakutsi didaten handi batean donostiarron izaten, komunidade honen parte izaten, eta nik danborra da alaxe sentitzen dute. Komunidadearen horrelako espresio handi bat bezala. Festa giroa ez ezagunaztu, baina uste dut donostiarrak bat egiten dugun eguna dela, eta niri hori etxen ala erakutsi didate, eta uste dut danborrak horrelaxe behar duela izan.